herri hau beti zen da zestapuntan ezeune, Markine, mundu guztien ibili delako Markineko jenti pelotan, oitxuri euen pelotan eitzeko, nik izautu nitxune nire aurreku pelotarixek izezein, horren aitxe pelotarixek, eta horren aitxe bai, ixe familixat danetan Markinen egonda pelotari bat, eta, bueno, hori oitxuri jarraitzeu. Urtero jute zan, Markineko eskolatik, igual 10 pelotari jute zin, Ameriketa. Ja, veteran otxuenak edo lesio asko egitxeban jenti, erretira egitxe zin, eta gaztik erute zituen, haren ordez. Orduan, hori iluzin hoie guk eukieu, bat igual bakatuko zan hemen, baina normalien, pixkatu ondo joku eukena eta ondo jokatze bana, urtero jute zan. Texas and I never would. I never did live there because it's too wide, too tall to comprehend. Yeah, I've heard the call. If you're from out of town, it's your best look. Reminders. Niri umik pelotan jokatzen ikustiek, motozte posa hundixe, eta batera motozte penibu bai. Eta posa hundixe motozte boixaitxek ikustotelako, jarraipen badauela, honek jarraitzu ingo dauela holan, ez tala berton hilgo, eta eropeni motozte guk eukigen duen suerti Ameriketa juteko, eta geura ametza betetako. Eta honek oin ezin daue horien. Nitzako da importantie, umie jarraitze zestapuntan, batez be ez da isen galdu zestapuntiek. Ze herri askotan, hemen esate baterako Bizkaixen, Markinen, Gerniken, Durangon, Berritxu, hementxe ingurun jokatzen da. Beste zeretan ez da holako itxuraik. Eta mantenidun biegu hori. Ze hori izpogu mantenitzen, zestapuntik galdu ingo da. Markinak ere bere identidadetik galduko luke? Ni pentsetot baiet. Bai Markinek, bai Bizkaixek eta bai Euskal Herrixek. Ze mundu guztixen ezautzen daue, jai alai, eta mundu guztixen ezautzen daue zestapuntie, Euskal Herrixa zer relazionetan daue danak.